Bihar hasiko da Zinegoak jaialdiaren 7. edizioa. Guztira aurkeztuko diren filmak iazko ediziokoak baino gutxiago izango dira, baina ez lehiaketan parte hartuko duten film luzeen kopuruan. Ohikoa denez, inaugurazio gala Arriaga Antzokian izango da. Inaugurazio ekitaldia gutxi gora bera urtero moduan izango da, Arriaga Antzokian, hori nahiko finko dekogu. Uste dugu bebai jendeari gustatzen dakola, eta holan bebai referentzi moduan gauza batzuk esaldatzea bebai garrantzitsu edala. Arriaga Antzokian izango da, arratsaldeko 8:00, eta izango dugu betiko moduen olako aurkezpen bat, antzeslan show bat, sorpresa beti izaten da, eta geroan bertan bebai proiektatuko dira filme bi. Sorpresaz aparte, inaugurazio ekitaldian 2 pelikula ikusteko aukera izango dugu. Bueno, pues el día de la inauguración tenemos 2 estrenos, el estreno mundial, que es Los Inaugurazio egunean 2 estreno proiektatuko ditugu. Daniel Cortázar Euskaldunaren Los Fuegos estreinatuko dugu. Nos han llegado quizás 2 más. Jaialdira heldu zaigun filme Euskaldun bakarrenetakoa izan da, beste batzuk jaso ditugu, baina ez dute maila izan jaialdian lehiatzeko. Oso pozik gaude laburmetrai honekin zabaltzeko. Muy contentos de inaugurar con este corto y después pondremos un estreno estatal. Ondoren, estatu mailako estreinaldi bat izango dugu. Marco Bender argentinarraren Plan B. Pelikula zoragarria da. Baliabide gutxirekin eginiko filma da, baina gidoi zoragarria du, eta baita aktore taldea. Oso pelikula xamurra eta divertigarria da. Argentinako sinema berria dela esan genezake. Ziurrenik kartelerara ez da helduko, beraz jaialdian ikusteko aukera ederra izango dugu. A la cartelera, pero esta difícilmente llegará, entonces esta es una oportunidad muy buena para verla. Bertan, ohorezko saria banatuko dute. Aurten William Speck zinemagileak jasoko du. William Speck es una figura clave dentro de lo que es el cine de temática William LGBT. Speck zuzendaria klabe izan da trans-lesbo-gay zineman. Ez bakarrik berak egindako pelikulengatik, baizik eta egin dituen dokumentalengatik. Sino otros documentales también. Y es una figura que... Jaialdian Westler filma ikusteko aukera izango dugu. 30 urte darama gai honen inguruan lanean. Batez ere gai tematika, zineman lantzen. Como director de cine... Bera Berlineko panorama saileko zuzendaria izan da. Urte hauetan gai tematikako pelikulak besteekin ekiparatzea lortu du. Horrela, beste pelikulekin batera lehiatzen dira. Guzti horrengatik, ohorezko saria emango diogu. Películas de temática gay, con el resto de películas, ya sean del tema que sean, y compiten de la misma manera. Al mismo tiempo, con él, los premios Teddy Bear, que son unos premios ya bastante famosos, pues han cobrado todavía mayor relevancia. Entonces, por todas esas razones... Aspaldi eman nahi izan diogu saria, baina Berlineko jaialdia gurearekin batera ospatu izan da beti, eta horregatik ezinezkoa izan da. Aurten lehenengoz jaialdiak ez dute datetan koinziditzen, eta bera bertara etorriko da ohorezko saria jasotzera. Siempre han coincidido, en algún momento se solapan, entonces este año por primera vez que no se solapan, que justo acaba el nuestro y empieza el de ellos como 2 o 3 días después, pues ha tenido la deferencia y la oportunidad de poder venir aquí y recoger el premio. Eta egoaken lan egiten dugun moduan da apurbet gure ideia edo bidea uste dugu dela kulturalki edo sozialki askotan lotuta dauzen kontzeptu bi direzela, bide horretatik normalizazioara heltzeko bide nahiko naturala, divertigarriagoa gainera, azken finean hori kulturaren bidetik, dekogun esposizio gune bat, egoarte hitzen dela, edo hori aldizkaria bebai, irakurtzeko aukera bebai dago. Sail ofizialean zein handik kanpo erakutziko dituzten pelikulen artean, komedia ugari dagoela jakinarazi dute, kutsu soziopolitiko esplizituagoa daukaten pelikulak ere. Entonces, pues mira, por primera vez hay comedias inteligentes, comedias buenas, comedias... Aurten pelikulen artean komedia asko daude. Komedia inteligenteak daude, komedia kritikoak, adibide argia Plan B izan daiteke. Oso komedia ona. Plan B es un caso de ellas, es una comedia... No tiene ese toque. Aipagarria ere Filipinako Yel filma. Masa komunikabideen inguruko kritika zorrotza egiten du. Konkretuki, telebistako reality showen inguruan.
Pelikula gomendagarria benetan. En concreto sobre los reality shows y los Pelikula ikusten zoazen heinean, harritu egiten zaitu. Barre egiten duzun heinean, harrigarria da kontatzen duena. Komeri honen atzean kritika dago, kritika soziala eta politikoa. están contando y al mismo tiempo me estoy riendo de ello, ¿no? Es la risa, no sé si la risa terapéutica o cómo llamarlo, pero bueno. Quiero decir que a través de la comedia también hay crítica, y crítica puede ser social, como es el caso de la televisión, o crítica incluso política, como es el caso de otras películas. Astebetez leku ezberdinetan lehiaketan parte hartzen duten filmak ikusi ahal izango dira. Epaimahai internazionalak erabakiko du nortzuk jasoko dituzten sariak. Hauek otsailaren 6an Guggenheimeko atrioan egongo den itziera festan banatuko dira. Por Michelle Philibert, que es la directora y programadora de varios eventos culturales. Marseillako ekitaldi kultural ezberdinetan parte hartzen duen emakumea da Michelle Philibert. Gainera, Marseillako Reflex jaialdiaren zuzendaria da. Zinema munduan oso aditua da, batez ere zine sozialean. Sobre todo el cine social. Y después tenemos a Cosimo Santoro, que es... Bestetik, epaimaian Cosimo Santoro izango da. Italiako zine banatzailea da. Italian, lan handia egiten ari den zinema banatzailea da. Abrirse camino en Italia, con lo cual es muy difícil. Italian, zaila delako, bertsio originalean lan egitea. Temática gay, pero películas de autor en versión original. Ya sabes que en Italia la versión original no existe prácticamente. Azkenik, Gorka Cornejo donostiarra daukagu. Zine zuzendari gaztea da. Jo solo miro laburmetraiarekin sari ugari jaso ditu. Jaialdietan esperientzia handia duen gaztea da. Kontrapuntu ona izango da epaimaian. 2005 urtean sortu zen zinegoak Bilbon, izen zen, aretoak Bilbon egon ziren, Bilborrok hasi zen, areto moduan izanik. Eta gero bai izan da gure intentzioa betidanik hori Bilbon egiten da aste baten zehar zinegoak, zinemaldia, bai azken finean zinegoaken ikusten diren filmak ez dira zirkuito komertzialetan ikusten. Orduan uste dugu nahiko garrantzitsua dela zine hori ikuslegoari heltzea, ez? Osea, euren, etxeetara ez, baina, gitzienez, lako zinemaldietan agertzea. Eta Bilbo bezalako hiri baten ikusten badira, saia bada, baina, zinemaldi honekin ikusten bada, horrietan gero eta saiagoa da. Orduan gure ideia izen zen hori, aste hori pasata, hurrengo astean, zinemaldi hori Bilbokoa, olako bertsio txiki baten, herrietatik herrietara joan, eta, gitzienez, olako muestra txiki bat eukitzea, ez? Eurek bebai herri txikiek eta ez bakarri Bizkaia, gero ja hasi gara bebai Gipuzkoa, Araba bebai herrialdetara heltzeko nahian. Aurtengo berrikuntzetako bat El Show del Txistu izango da. Osea da hori, azkenean asteko festivaleko astean zehar jendeak aurkezte egiten da, ona zinegoakera, eta aste horretan zuk prestatu behar dozu laburmetrai bat. Aste horretan zehar, zinemaldiaren astean zehar. Laburmetrai hori grabatzen dozu, prestatzen dozu, grabatzen dozu, egiten dozu, montadona dela, guri emon, eta guk egiten duguna da Bilborrok aretoan, egun baten, jartzen ditugu, jaso ditugu lan guztiak. Orduan, jendea doa, zinemaldiko sesio beste bat bardina izango bazen moduen, sarrera erosten dugu, eta ara doa. Eta orduan egongo da, Jogurina Boroba, gure lagun betiko laguna, apurbet kotarrito hau, apurbet kontrolatzen, edo, aleginduko da. Orduan geuzea da hori, kortoak proiektatuko dira, eta orduan jendea gustoka baduen edo ez, eritzi hori eman ahal izango du, libreki. Zelan, txistuaren bidez. Txistuak emango ditugu, sarreran, sarrea jasotzen dozunean, txistu bat eman, orduan jendeak ja laburmetrai bat proiektatzen ari da, eta ja ikusten badeu ez dakola guztetan edo, txistuari jo, eta, sobre la martza holan egingo da, gero Jogurinak bera izango da hori, epaimai moduan edo papera hori egingo duena, eta berak joko du edo txistu egingo du, eta esango du, laburmetrai hau kanpora edo. Jendearen eritzia, libre-libreki emotea, guk uste dugu garrantzitsu edala, zinematan azkenean ezin dozu holan. Batzutan ikusi dugu txaloak edo jendea igual pelikula erdian altzatzen da eta behaten da, baina, uste dugu hau bide nahiko ona eta ibertigarra izan aldala.